Bideo honetan erroreak landuko ditugu. Bi errore mota ditugu, absolutua eta erlatiboa. Baina horiek definitu aurretik goazen adibide bat jartzea. Demagun, bi puntu ditugula, A eta B puntuak, eta beraien arteko distantzia aztertzen dugula. Ikusten duzue, lehenengo begirada baten, A eta B-ren artean, bat, bi, hiru unitate daudela, bai? Beraz, A eta B, AB zuzenkiak hiru unitateko distantzia izango luke. Baina egia esan, hiru hori ez da guzti zehatza. Kalkulatu dezagun orain, benetan distantzia zehatza. Ikusiko dugu hemen, distantzia non dagoen, eta kalkulatuko dugu. Atik, berako distantzia. Eta distantzia hiru izan beharrean, 3,06 da. Beraz, hemen badugu neurri zehatz bat, eta badago ere neurri hurbildu bat. Beraz, goazen orain, egindako erroreak aztertzera. Batetik, errore absolutua. Errore absolutua honela definitzen da. Balio errealaren eta hurbilduaren arteko kenketaren emaitza da. Edo, laburtuta, errore absolutua berdin eta balio eta balore absolutuen artean, hau da, hartu behar da, positiboa, balio erreala, ken balio hurbildua. Gure kasuan, egin dezagun. Errore absolutua berdin eta balio absolutuen artean balio erreala. Zein izan da gure balio erreala? Ikusten baldin baduzue, 3,06. Hori izan da, benetakoa, bai? Eta guk, zer egin dugu? Hurbildu, gutxi gora bera ikusi dugu 3 unitate zirela. Beraz, ken 3. Eta hemen balio absolutua. Emaitza, kasu honetan, positiboa da. 3,06, zat, ken 3, 0,06. Negatiboa, aterako balitz, guk balio absolutu hauekin positibo bihurtuko genuke. Azter dezagun orain, errore relatiboa. Errore relatiboaren definizioa honakoa da. Errore absolutuaren, hau da, honen, eta balio errealaren arteko zatiketaren emaitza. Berriro ere laburbilduta formula honetan. Errore relatiboa, berdin, errore absolutua, zati balio erreala. Egin dezagun gure adibiderako. Errore relatiboa izango da, errore absolutoa, gure kasuan, hemen kalkulatuta dugu. 0,06. Zati, balio erreala. Zein da gure balio erreala? Badakigu gure balio erreala, GeoGebra programak eman digu, 3,6 dala, 3,06 dala parkatu. 0,6. Eta zatiketa egin ondoren, 0,01 Ikusten duzue, hamartar txiki badela. Baina erroreak batzutan ere, eunetekotan ematen dizkigute. Hau, eunekotara pasatzeko, bider eun egingo genuke, eta errorea aterako litzateko euneko, hau bider eun eginez, 1,86. Beraz, guk, irura hurbiltzerakoan neurri hori, 1,86ko errorea, euneko 1,86ko errorea egin dugu. Ikusten duzuenez, errore absolutuak informazio ematen digu, hau da, hankasartzea zenbateko izan den. Baina, errore relatiboak ematen diguna da, erreferentzi bat. Ia hankasartze hori handia edo txikia izan du. Orain, zuen kontura egiteko, honako ariketa hau. Bertan, informazio bat duzue, brikolaje denda batetik ateratako informazio bat, eta horri buruzko galdera batzuk. Errore relatiboa eta absolutua lantzeko.